Igande honetan ospatuko dute alderdi eguna Forondan, Aian Bask lelopean. Azaldu dutenez, horixe zen Agirre lehendakariaren aurkezpen mezua, eta mezu hori erabili nahi dute, inoiz baino gehiago, Euskadi nazioa dela aldarrikatzeko. Batez ere, Euskadiren eskubide guztiak defendatu nahi ditugu. Euskadi Europako nazio. Ez okerragoa, ez da hobea ere. Ezberdina, besterik ez, berezia. Eskubide berberekin hori bai, eta derrigor berberekin ere bai. Aurtengo aberri eguna gainera berezia izango da. 4 urte eta gero, EAJ alderdiko lehendakaria Forondan izango delako. Eta Andoni Ortuzarren lehen aberri eguna izango delako Euskadi buru batzarreko zuzendaritza hartu zuenetik. Euskadik oraindik ere, sendatu gabeko hainbat zauri zabalik dituela gogoratu dute. Eta hauek sendatzeko guztion laguntza beharrezkoa dela esan dute. Kaltea aitortuta, bortxakeria baztertuta eta biktimei kalte ordaina, adeitasuna eta hurbiltasuna eskainita. Jaiaren antolakuntzari dagokionean aipatu, jai eremuak 400.000 metro karratu hartuko dituela. Bertan, 28 txosna egongo direla. 140 jantoki eta guztira 20.000 bazkari zerbitzatuko direla. Horretaz gain, alderdi egunaren gorabera guztiak zuzenean jarraitu ahal izateko aukera emango duen webgunea ere prestatu dute.